kuadrilla! Kaixo! Ane, zuta bion artean ondo zaintzen gara, ez da? Bai, nik uste du baietz, bai, zergatik. Ez, bueno, pentsako horretorri naiz da. Badakizu nor zaintzen dugun oso ondo? Nor. Naia gure reportaria. Badakizu nor gehiago? Nebukai eta bere minutu bat joku bat. Txalentxa. Kinetz Kalaskerra. Konbidatua, Eta norbotor? Eider Beobide! Bakizu gaur euskera ospatuko dugu. Ze Eider itzultzaile eta idazlea da. Aritz, baina euskararen eguna ez alda abenduak 3an. Bai, baina guk abendu nuen zer esan gendun, Euskara guretzat euskararen eguna egunero dela, eta gaur, gure hitza beteko dugu. Oso. Ane, batetik 10 nolako arduratsua uste duzu naizela ni? Basta. Bostepor! Aritz, giltzek behin baino gehiagotan galdu dituzu. Zu dakizula birritan. Ni dakitela hori gehiago daudela da. Eta ongoratzen duzu Makusi jaian Euskalduna jauregian txamarra Bueno, bale, baina hori, esan nahi dut, jendearekin, zurekin, animaliekin, tal... Bueno. Zauriekin arduratsua naiz, Hor nahiko ondo, bai, baina zergatik. Txakur bat adoptatzea, pentsatu dut. Baina badituzu jada bikatu. Bueno, txakurtxo bat, beste bat. Txakur bat, bikatu, zarete zartuko. Jolasen txokoan baino leku gutxiago edukiko duzu. Moldatuko da, nola, bai? Zuk izan duzu inoiz txakurrik? Nik nire etxan ez, baina txakur zaintzaia izan nahi. Bai? Begira, Londresera bizitzera joan nintzenean, dantza ikasketak burutzera. Hor txakur zaintzaia izan nintzen. Ala, ze fantasia ez da. Bueno, ez da inbesteko fantasia. Ala, zergaitik ez kontatu. Ze, txakur bakoitza mundu bat da, eta arraza bakoitza bere beharrak ditu. Gainera, kirol asko egin behar da, ze energia asko dute, eta landu behar da. Ondo ezten badira txakurra nik uste dut errezago izango dela, zaitzeko ez da? Bai, hor dago arazoa, ze jabek ez dute denborarik askotentzako. Ez naizela kexatuko, ze horrekin alokairua ordaintzen nuen. Claro. Baina egia da, Aritz, zelako pene ematen zidaten gero hor, etxan geratzen zirenen egunak eta egunak, eta nila joan behar nintzenean. Begitxoekin begiratzen horrela. Bai. Aberran, ez zer duzu, Nire ideia txakur bat izaterena suntxitu ala zer? Ez, Aritz, nik erakutsi nahi dizut txakur bat izateren ardura. Nahi gainera erreportaje interesgarri badauka honen inguruan. Bai. Nahi? Venga. Aurrera naia. Kaixo bikote, gaurkoan Zuaizpe babeslekura etorri naiz Ander Robirarekin. Kaixo. Hemen Zuaizpen txakur, katu eta bestelako animalien ardura hartzen dute familia baten esperoan. Horrelako lekuak jendearen arduragabekeriaren ondorioz gertatzen dira. Bagaude ja jukarekin, badakizu 9 urte da eramatzen hemen. Abandonatut. Bai. Zuk badaukazu maskotarik, Ander? Nik bitxori dut bikanario. Zurita gorri, bat zurita beste gorri dalako. Oso originala za. Zein esango zeduke dela zure barne animalia? Nik uste pantera, beltza. Pantera beltza. Ala, nik esango nuke nire izela nutria bat. Bai, basara. Egunero alde batetik beste da. Itu. Eta hau ner da, Ander? Hau kurri da, 5 urte ditu, eta hemengo txakur guztiak kontroltan ditu. Pentsatu edo imaginatu, irabazi arteko aktore bakoitza txakur arraza batekin. Ibai Ugarte. Border collie batekin, adibidez. Ane Garmendia. Cavalier batekin. Ainhoa Azpitarte. Cocker inglesa. Zuen Parantza. Igual chihuahua batekin. Aritz Basterra. Rottweiler. Ugaitza Mundarain. Benjin deitzen da uste dute. Ni neu? Golden Retriever bat. Hala, toma. Ai, begira. Eta, bueno, dagoeneko aurreztrenaldiak egina. Topera egon da dena Euskalduna da. Mila esker. Eta Makusiko estrenaldia primeran joan dela esan digute. Beraz zuei eskerrik asko, hemendikan. Mila esker. Geratu zaigu txakurrak eta katuak edukitza ardura handia dela. Bai, eta bakarrik animaliak izan, benetan zainduko badituzu. Gu datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko gara. Ongi izan, eta musu pila. Agur, agur. Aritz. Aberane. Begira zerrekarri dizudan. Aberane, nik esan dut txakurra nahi duela, ez ama nahi duela. Haurtze bat ikusi eta amaren figura etortzen zaizu burura. Jakin, zaintzaren ardura denona dela. Baina meloi hau aurrera goitziko dugu, hausnartzeko asko dago eta. Zaintzaia izango zera. Bale, zaintzaia. Gainera, ikerketa batean irakurri dut, esperimentu bikaina dela. Gauza da, ume hau, bai, heldu behar dela bukaera arte bizirik. Erraza, tita. Bai. Problema hori, arazoarik. Galdera batzuk egingo dizkizut. Ea da, gurasoak bizitatzen dituzu, ikusten dituzu. Bai. Astean behin, gitxinez joaten naiz ikustera, eta egunero ditu. Bai, amuna, aitona, eta... Aldudan guztietan joaten naiz, ikustera. Ez dakizin iztu, baina bueno. Eta lagunak? Planek eta egiten ditugu. Asteburuetan. Topera zabiltza? Topera, beti, bai, ez da... Eta etxean, egoten zara? Ba, gutxitan. Eta txakurrarekin zerrakingo duzu?
nirekin ekarri lekuetara. Bai, autobusean, segida baimen ez daukazu. Kalaskara ekarriko dut, Bai. zure kotxean. Gaitxe, ez. Ni oso goiz etortzen ez lanera. Ez dakit larritzena hasi naiz, ja. Zuk hartu arnazaz, nebuka irintzan nada. Nebu, minutu bat, joku bat. Usain txarra duan, Zindu. Ui, kaka egin. Kaka egin du. Ei, gauza oso garrantzitsua do guzti honetan. Noizbait saiatu zazte jartzen animalien azalean. Adi, bagoa zela. Aste hontako bideojokoa Untailet Goose Game da. Puzzle, simulazio eta akzio generokoa. Bideojokoa euskaraz duzu eskuragarri. Noizbait imaginatu duzu zuen burua antzara bat izanik, gizakien presentziaz eraban azkaturi dagoen antzara bihurri baten azalean jarriko gara. Herri lasai batean bizigea. Lasaia gizakientzan noski. Guri gure mendiko txokorik ederrenak eta putzuriko esoenak kendu dizkigute. Herri txiki honetako bilanorik zitalena izango gea. Gure presentzia erreklamatzeko gaude hemen. Bai, elkarbizitza posiblea da, baino beti ere gizakiak gure beharretaz eta nahietaz kontziente baldin badira. Herrian zehar esploratu eta gure bete behar listako egin beharrik tika jartzeko estrategiak asmatu beharko dituzu. Objektuak lapurtzea, bizilagunak nahastea. Herriko ordena hankaz gora jarriko dugu. Misio bakar bat modu ezberdin askotan egin dezakegu. Beraz ez frustratu ez baldin mazazte guztizonak liskarrak sortzen. Edo gauzak ezkutuan egitea nahiago baduzue. Hemen denak balio du. Jarri antzara politonen azalen eta pentsatu. Nola egingo luke lore zain honi mailua bere oineko behatz potoloaren gainean erortzeko? Berrestaudete kaosa edatzeko? Aritz lasaiago. Bai, lasaiago. Gainera eske joku hau asko gustatzen zait. Norbaitekin jolasteko superrondo dago gainera, Antzarra eta zer. Zure umea? Ai, Dios, ane. Tirita bat edo zerbait, traputxo bat edo... Bai, eta beste zulo bat egiten bazio zer. Beste zulo bat, beste tirita bat jarri beharko zaio, ez dakit. Aritz. Ai, ane, bale, agian enago txakur bat izateko prest. Eta aita izateko ja, oraindik gutxiago. Atalosa bat barri izan duzu hartzeko, baina merezi izan du. Eta orain nire txanda da. Zure txalentxa. Ez da, gainera zure txalentxa beti Ordua dira. bazen ja. Ordua zen ja, jazta, nahikoa ni, orain zuzuzu. Bale, orain zure txalentxa. Tope. Guazen. Kaixo. Kalaskako txalez divertigarrinetako bat berreskuratzera nator. Kainabera eta botila ikusita imaginatzen dut badakizuela ze jolaz den. Apuntatu ondo, astera goaz eta goazen. Zelan da zure izena? Eneko. Eta zelan gabiltza punteriarekin? Punteria aldetik pixka gaizki, pero bueno, ikusi behar gain. Hori esaten duzu gero jotzen ez badiozu ondo geratzeko? Bai, hola, eskusakaz. Nahi duzunean! Nola da zure izena? Claudia. Eta kirolen bat praktikatzen duzu? Dantza. Ekilibrio orduan ondo? Bai. Izateko errazagoa. Kontuz nirekin, Bi bat! Dantza. Dantza. Nola da zure izena? Ni Eneko naiz. Eta punteria ona daukagu? Bueno, Baina kontuz suabe bota, ni hemen nagoela! Oso fuerte joan da, Zelan da zure izena? Ni Javi naiz. Punteria ona daukagu? Futbolean jokatzen dut eta espero dut ematea botillari. Nivel expert, batolan en movimiento. Epa! Ui! Nola da zure izena? Egoa. Kirolen bat praktikatzen duzu? Hola, badminton. Venga, hasiko naiz horrela, bean. Botilla ez, baina jodu, pita! Txakurra zaintzeko ez dut izango denborarik, baina badakizu nor dudan ondo gaur, gonbidatua ze merienda ekarri diot. Litz, hori ez da ondo zaintzari da pelotera utza izatea. Duk hori izaten duzuk ez duzulako ez errekarri. Nik ekarri du zerbait. Zer ekarri duzu? Ezin duzut esan. Ane, egunero ezin gara horrela ibili. Astero ezin gara horrela. Sorpresa, ari sorpresa. Ane, enpina, beti ez nizan, enpina. Niri zekin gustatzen beste gustatzen azkenan. Hemen ondoan dugu, oso ondo zainduko dugun gonbidatua. Eider, zer badu? Oso ondo, oso gustora. Bueno, Eider itzultzailea da, gauza asko euskaratu ditu, haien artean Rifka, poesia, liburua, gaur badugu zerbait erakusteko gustatzen zait hau. Sortzaile ere bai, bazara Maria Osez itzultzaile eta idazlearekin batera,
maitasunari buruzko intsumisoena obra burutu zenuen. Eta bertan, gaur egungo testu eta ikusentzunezkoak itzultzen edo euskaratzen dituzue. Guna genuen pixka tradiziotik atera, eta ez bakarrik liburuak itzuli edo gauzak klasikoak, eta orduan itzuli genitun gauzak, artikulu motzak, Twitterretik ateratako gauzak, Samantha Hudsonen diskurso bat adibidez, serien zatiak. Eta pentsatu duzu momenturen baten beste motatako itzulpenik egitea, aldi bereko itzulpenak edo, nik beharko nuke ze aritzek ingelesez asko hitz egiten du, eta beharko nuke, esan behar du. That's true. Neri aldi berekoa gehien gustatzen zitzaidan. Azkenan badauka hor urduitasuna, tentsioa. Tentsio puntu bat, ez da? Eta ingantzatzen du, beti eta gehiago nahi duzu. A ber, Eider, orduan, zuri gehien gustatzen dizuna da aldi berekoa. Bai. Egingo dugu? Bueno, hemen, nik anek ulertzeko, Bai, mesedez. nik ingelesez egingo dut, eta zuk aldi berean euskeratu egingo duzu. Venga, saiatuko nahi. Ea zer gustatzen da. A ber, nik zer esaten dudan. Noski. Well, Anne doesn't want to... Anek ez du. Doesn't want for me to get a dog, for example. Ez Today everything was about that. Gaur dena horri buruzkoa. Like, I say... Adibidez, esaten nuen. I want a dog. Beno, nik txakur bat nahi I nuen. think that I'm capable of doing it. Nik uste txakur bat eukidez dakedala, gai naizela. And she was like... Eta berak esaten zuen, ez zara bat ere. Wow, ez dakit norekin nagoen harritutagoa, aritzen ingeluzarekin, edo zure itzulpen azkarrarekin mesedez. Geratu naiz? Orain kalera joango gara, ze kaleko jendeak galdera badauka zuretzen. Zein da topatu duzun itzulpenik txarrena? Odela hilabete edo pare bat hilabete, nintzen itzultzen adibidez, hortz protesien inguruko liburu bat. Itzuli behar nuen kanino, eta itzultzaile automatikoak asko ematen zuen txakur. Txakurra. Txakurra. Ba ez da berezik. Igual ez. Eba kortz erabili behar da. Txakur polita ba. Bai, txakur beste bazatzutarako txiko dugu. Bai, guztiz. Eta orain kalera goaz, Eider beste galderatxo bat du, zuretzat. Nola bilatzen duzu kreatibotasuna? Galdera zaila. Ba, ezakit, nik esan nuke askotan hori oso zaila dela gaudelako oso nekatuta. Bat ez ere gabiltzalako, lanean dobra guztian. Estimulo asko, ez da daude gaur egun. Bai, mobila, ezakizer, bestea. Badakigu Hilda espazioan sartuta zaudela orain. Esplikatu aldiguzu zer den leku hau? Bai, bueno, bada, sormen leku bat, artistek bertan lan egiten dugu. Ni horregoten naiz itzultzen eta gero idazten aldeten enean. Eta baditugu ilustratzaileak, bitxigileak, eta ekarrizkizuet operitxo batzuk Hildako Opari batzuk? Bai. Daukagu. Guretzat. Bai. Opari batzuk ekarri Noski. Bakizu zarela lehengo pertsona ekartzen diguna opari bat. Lehenengoa. Ai, lehenengoa, Eider. Badago, Hildako bufanda. Ai, ze polita. Kolore pila batekin, negua alaitzeko. Ze polita. Eta gero Hildako nola ez poltsatxoa, tote baja. Hilda espazioa. Kaixo Hilda. Kaixo Hilda Instagramen. Eta orain kalera goaz, zuen maskotei buruz galdetu dizuegulako. Baitut bikatu, ditzera Dogi eta Peter, eta bitxia hiltzezaitze bati zaio barazki purea, eta beste jogurra eta jatea. Kaixo ni alaitz naiz eta ez ezkit animalia gustatzen. Katu bat dauket, gizena dauna, gu garbitu behar du zebea zaizizten. Nire katua Kira deitzen da. Eta asko gustatzen zaizkit animalia. Bitzakur ditut, bat Tina deitzen da eta bestea Kopla, eta katu bat, Atila deitzen da, polita delako. Bueno, Eider, zu baduzu maskotarik? Nik bai badaukat txakurtxo bat, bueno ez da txakurtxo, txakurro handi bada, holako handia. Oie. Eskubidu handia, ala... Ez hain besterako, mastineti dauka. Nola ditzen da? Kai, deitzen da. Ulertuko bazintu, zerbait izango zenioke? Nik hitz egiten diot, eta nik gustatu ulertzen nahuela. Bai, Badaki, gaizki portatzen denean, adibidez, ez duela pare bat egun edo, paseatzen ari ginen Hansun kaleko zehoze, kendu nion ahotik, eta izkutatu zen zuaitz baten atzean justo Badakiela kontzertu egin duela. Bazekielako laburuarekin makurtuta. Ba orain jolazaren zantaldu da, beraz, kimetz etorriko da, eta guazen prestatzera. Venga! Kaixo nire kalasker maitea, kaixo Eider, zer moduz? Ondo, begira ze tramankulurekin natorren gaur. Fotu koloretsua eta polita izango da gaurkoa, baina tamalez, zuetako batek bakarri jolastuko du Eiderren aurka. Arria, papera, guraiza. First time ever. Ez zegoen paktauta ean,
Zure ratxa amaitzen ari dela dirudi. Eta hementxe ikusten duzuen bezala txurro hauetan itxatxita puxikak ditugu, eta zuek esku artean dituzue aire serpentinak. Beraz, aire serpentina horiei putz egin eta puxikak lertu beharko dituzue. Ez dakit nola dauden zuen birikak? Ondo, bai, entrenatuta? Entrenatuta. Hasi egingo gara. Bai. Prest? Jai nintzen prest. Etxean prest? Hiru, bi, bat, pase! Susto! Bueno, bai dago entrenatua, Ariz, Mercedes, Honek ezeko, Ariz, zuntzak jendu egin jozu. Eider. Errezegi ari zara, Eider, ez du balio. Iepa. Kinek baina! Laguntzen ari naiz, Ariz! Epa! Zertu! Eider barkatu, baina eski piztian nire lehenengo garaipena, ezta? Ja, Aritzekia, esan behar dizut desenteko trampa egin dudala, Eider ederki hasi da, eta azkena geratu zitzaionean pixka bat mugitu egin diot, baina bueno, zorionak. Bazi duzu joku bat, oso ondo txalo bero bat aritzentzat. Eta Eider, bueno, ez da. Beste bat, batzuetan irabazten da, bestetan galdu egiten da, beraz, oso ondo jokatu duzu. Eta hori da garrantzitsua, espero dut. Oso ondo pasatuzula. Super ondo. Oso ondo, beste bat arte, eta mila esker. Bueno, eta zuei urrengo astera arte. Ala, agur Ginet! Agur! Heldu gara beste behin amaierara pena handiz Eider eskerrik asko etortzeagaitik. Zer modu egon zara? Oso gustora. Ondo? Eskerrik asko. Benetan. Bai. Benetan. Bada. Noski baiet. Eta zuek gogoratu Eider jarraitzea sare sozialetan, baita Kalaska, Makusi, Aritz, Anepe, guztiak. Guztiak. Eta datorren astean, hemen leku berdinan ikusten gara. Ale, agur! Agur!